Kaixo lagunok, txik-txaken gaude beste saio berri batian. Bi konbidatu bereziak, Inigo Aldekoa, Durangoko Zestapunta eskolako arduradun nagusia alde batetik, beste aldetik hain ezaguna eta maitatua degun Inigo Gorostola Arrieta edo nahi badezue kakatza, ez izenez ezaguna. Gurekin da baita ere Pakito Lujanbio, kolaboratzaile zintzoa eta analista zorrotza. Gaur, jorratuko ditugun gaiak hauexe dira. Alde batetikan, Durango Zestapunta eskola nola berritu dan berriro, San Fausto txapelketak, Arrietaren agurra joan den astean urriaren 6ean, eta nola ez Final Four Ezkurdin jokatzen ari diren txapelketa Jaialai Ligaren bukaera. Beraz, aurrera egingo dugu. Aldekoa, Arrieta eta Pakito, ongi etorriak txik-txakera. Eskerrik asko. Aldekoa, konta iguzu zerbait Durangoko eskolari buruz. Badakigu Durango aspaldiko plaza dala, Miguel Piedra Zanak sortu zuen edo ekarri zuen Zestapunta joan den mendeko 50. hamarkadan, sekulako arrakasta eduki zuen partidu profesionalekin, eta baita ere nola ez eskola sortu zen, oker espanago bere garaian Urbieta zen maisuarekin. Gero etorri dira besteak eta azkenean hemen daude zuzendaritza berria eta Inigo Aldekoaren batutapean. Inigo, konta iguzu zerbait zuen historiari buruz, noiztikan hartu dezuen, zeintzu zareten, ze asmoak dituzuen? Bueno, lehenengo eta behin, puntualez ezin txikitxo bat, ni ez naz arduradun nagusia, klubeko lehendakaria Gudik Ralberdi da, eta ni naz, kide bat gehiago, ez? Konkretuki 11 lagun gara, zuzendaritza batzordean, eta beste hainbat lagun guri laguntzen eta apoioa emoten, Inigo bera moduen batzarrotan dagoen hau, eta hori, komentatu ni zuzendaritza batzordeko beste bat gehiagoenaz, lehendakari de Gudik Ralberdi da. Eta zelan hasi ginen, zuk esan duzu moduen, Zestapuntak eta Durangok urte askotako lotura handizerekie, Zestapunta eskola 50. Eskola ezagutzen den moduen 50. hamarkadatik aurrera sortu zen, eta anekdota moduen esango dut, sortu zala, sortzailetariko bat izen zala, klub gastronomiko bat, edo soziedade bat, Gipuzkoan soziedade bat, edo Bizkaia aldean txokoa esaten den moduen, ez? Garai hartan ezin zen txoko bat sortu, edo klub gastronomiko bat ezin zen sortu edo zelan, eta egin bihar zen klub gastronomiko eta deportibo edolako zerbait, ez? Eta, Durango nolako kluba sortu zen, eta Zestapunta eskola garatu da bien. Eta horraz izan Durangoko Zestapuntarekin lotura eskola mailan edo arrobi mailan. Hortik gero etorri ziren, garatzen joan zen, eta guk orain zuzendaritza batzordean gauzen gehienok, 80. hamarkadan, ikasleak izan dako gara, bertako eskolan. Eta horre 89. urtean bizi izan gendun, bilakaera bat izan zela, grebaren ondorioz, eskola bat, frontoi amerikarra finantzatzen eben eskola bat, bihurtu zen kirol elkarte bat, ez? Eta horra ziren, gehionok ezagutzen dozu esan, gure guraso izienak eta holan ezagunenak, referentea izan urte askotan izan dena, Pedro Mari Garita, eta Kapela, eta Urrejola, eta beste pilo bat, ez da izenik astu, Arkarazo, eta pilo bat egon zinor lan asko egiten, momentu hartan eskolie aurrera ateratzeko, eta urte askotan nik uste dut nahiko arrakastatsua izen zala. Oin, azkeneko urtitan, Zestapuntak orokorrean aukin dauen berakadarekin, proiektua agortuz joan da, eta orduan izan dako zuzendaritza batzorde bez hartzen joan da, eta balduzan momentu bat, oso egoera txarrean zegoela eskola, ez? Eta igez, esan duten moduen 11 lagun juntau ginen, eta pentsau genduen, zu hemen zehoz erren bida, eta sartu, pentsau barik ez ginen sartu,
plan bat marraztu gendun, plan nire ustez oso plan sendoa eta detail asko duna, eta momentu hartan garitakin hitz egin duen, zango entzun garitari zu garita hemen sartu nahi dugu, gauzak apurtxu bat aldatzeko, hemen buelta bat emon bida, garita bera sartu zen gurekin, lehenengo elkartean, eta, bueno, gero arrezkero hilabete batzuk eta gero, askun, bueno, nik nahiago dut erradetatik ikusi, eta oso lagune gara, eta, bueno, bera alde batera geratu zen zuzendaritza bat urtetik, baina, bueno, jarraitzen da prontoian gurekin egoten, eta guretzako klubeko parte da, eta, bueno, hor gabiz ilusioa handizeraz, Arrieta, zu ere bai horko eskolako fruitua zara, zure bilakaera nolako izan da ikasle hasi zinenetikan eskola horren barrun? Bueno, ni Ameriketatik etorri nintzen 91. urtin, eta lehenengo urtin Eibarren bizi nintzen, eta eneban zestapuntan jolastu, eta neuken esperantza ipez zestapuntan jolasteko. Osea, Eibarren bizi izen banintz betireko, hangatuko nintzen da, eta eneban jokatuko. Gero, 92. urtin, Durangon ipiniben tabernien nire gurasoek eta bertan etorri ginen bizitzera, eta zin baz, ikusi nagoen hasierat karate egun baten zesta batekin kalin zier, eta haitxeri galdetu notzen, baia frontoi bat zegoen hemen Durangon, da baietz, eta inibaldekoak aipatu da modu, jo nintzen frontora, eta garita, Pedro Mari zegoen han, eta zazten egizu etorri eta pelota batzu bota, eta ieselan jokatzu zuen, eta oantxek hasi nintzen, grupo txiki baten, honek aldekoa, bai, lorza eta karazotarrak eta, bueno, jente asko hauen eskolan, eta egiz esan ordun epokan politxe esan, osea, partiduk hau esan asteburu danetan, ensaioek praktibente egunero, eta egiz esan, ba, ilusinio ez da, jente asko dagoenin, eta ilusinio dagoenin zestapuntan jokatzeko, ba oso ondo. 10 urte egon nintzen, ba, azkenin, ba, debuta hone banin 2001. urtin, jo nintzen Ameriketara, eta orduan baina enean euki lotura handirik eskoliaz, ez da, Ameriketan bizi nintzen urten zier, eta loturi hori galdu itzen, da, poka politxi izen zan, eta umi, bai, nire edatetik, 12 urtetik, otzut 20 urtera arte edo, asko zan, gero zan frontoien, jolasten, eta oso poka politxe izen zan. Zue bilok elkarren kontra aritutakoa zarete? Apurren bat, bai, baina oso gutxi. Gitxi, base aldekoa ni baino nagusi zebe da, eta ordun epokan, ba, nik 13-14 urte, inik ze urteku zara. Bai, nik 76-kuenaz, osake, nigo horatzen inogaz, kantxatik kanpo bai, lagun handiz eginen da, hau gaztetxo esan, baina espabilego esan inigo, eta guztan jako nagusizekin ibiltzi guztan jako, da gurekin ibiltzi esan asko. Barra asko egin juzen da oso ambientona zeuen, baina kantxan nik izan, segurazki partidu ma jokatu dugu inigo, baina ja... Azken erutz, bai, nik neukezin nina, bazesan utzut, 18-19 urte, zeuen nivelina jokatu, neikela kortena, murua, bai, eta landerak harton kontra partidu bat jokatu neban, baina oso gitxi, hor epokan alde hundixe da, ez da, 14-15 urte duki, edo 18-19, salto hundixe da, eta baina, bueno, nik beti, berak esan moduen, Adolfo Polizigiaz, joeten nintzen Gernikera partidu ikusten, Durangon partidu egoten zinit, otorikai galdetzen otzen ia, neukin jaldaben markagailue ikusteko profesionalak, eta beti ensaiok ikusteko nintzen, egiz izan, oso ondo. Aldekoa, gauzatxo bat, gaur egunera etorrita, egunera kotasunean, zein zeren pentsatzen du neskamutiko mordoska bat, azkeneko 4 urtetan zestapuntak izan dudun gorrakadakin, eskoletan ere nabaritzen dela, eta zein dira zuen egunerokotasuneak neskamutiko guzti horiek kudeatzeko, horiei orduk hartzeko, astean zehar, asteburutan, kontutan eukita, neskamutiko horien denak bere adinagatik eskola nahi diala, eta zein dira zailtasun handinak ordutegiak, hori denak kudeatzea, materialakin, xestuakin, hori dena pixka bat kontatuko balizu,
Bai, zailtasunak hainbat dira desberdinak, natura desberdineko zailtasunak dauz. Gutxi gora bera gaupe horregatik, gure helburuetariko bat izen zen kluba sortzerakoen, kudeaketa on bat aukitxia klubek. Ez izetie asalto emate ibiltzi danok, ez? Eta apurtxo bat ikusi gendun, ze arlotan dekozan behar izanak klubak, eta lau taldetan banandu ginen. Vale? Gu 11 lagunok lau taldetan banandu ginen. Eta dau jendia arduratzen dana kirol arloaz adibidez, dau jendia arduratzen dala finantza administrazio arloaga, ze gaur egungo klub batek hor lan asko dauko, federazioekin, eta nik uste otoin dela 20 urtetik ona, aldaketa ondizinetariko bat izango dela, zenbat burokrazia dauen gauzak egiteko, txapelketa jokatzeko eta bar. Gero hirugarren talde bat egongo litzateke komunikazio arloan, orduan esan dodaz, kirol arloa, finantza eta administrazio arloa, komunikazio arloa, edabideekin eta, txapelketa bat antolatu eskero, promozionatu enbida, ez? Eta edabideekin berba enbida, esponsorra bilatu behar dira bebai, orduan hori da hirugarren taldea. Eta laugarren talde sortu dugu dala kaptazioa. Eta hori da zailtasunetariko bat, ze Pakito, naiz eta esan duzun, zesta punta goraka badaukela, eta umeak etorriko diela, hori besta holan, umeen bila joan behar da. Eta egia da, behin bila joan eskero, umeak engantzatzen dira. Bai, hau telebistan emoten da biena da, eta zera eta bera, baina joenen bide umeen bile. Ze beste kirolapen joan egin die bile, eskoletara. Orden hor dau, lan eskerrega dago eskoletara joen, eta umeak engantzatzen. Eta gero, behin engantzatzen direnean gero, mantendu inbidie. Eta mantentzea bez, eta erreza, frontoien guztu egon behar die, frontoien ambiente hona egon bida. Eta hor dauz gure esfortzu gehienak hortxe zentraute dauz. Gero bebai, zailtasunak, kluben zailtasunak, fitxak egiek, txapelketatara apuntatzie, zesino bat dauen klub batetik bestera papelak bete bidie. Hor dau lan asko, administrazio lan asko. Eta, horrez edin nire uste zailtasun handizenak, detaila handitara sartu barik, horrez edin nire uste zailtasun handizenak. Eta diru iturriak aldekoa? Bai, diru iturriak gure kasuen, presupuesto nahiko ambizioso izen gara, eta gu presupuestu desente handitxu edekogu, eta gure diru iturriak dira alde batetik kluba sortu ginunien, guretzako gauza garrantzitsua zen. Inigok esan dauen epoka hori, Durangon zesta punta arnazten zan herrizen, ez? Eta hori galdute egonda. Orduen, gure helburuetariko bat eskola sortzeaz gain eta arrobia handi bat izateaz gain, izen zan masa sozial bat aukitxie. Orduen, masa sozial aukitzeko guk sortu dugu, sozio figura sortu dugu, ez? Eta sozioa da, edozein pertsona klubaren laguna dana, eta 20 euro urtean kostatzen da, eta hori da diru iturri bat, guretzako, ez? Momentu honetan 200 sozio daukaguz, herrizen, eta hori 200 sozio 20 eurora, 4.000 euro lortzen dugu sortik, adibidez, gero udaletxetik subentzio txikitxo bat daukagu, eta gero beste gehiena da esponsorrak eta umeen kuotak, ez? Umeen kuotak, nahiko kuota merkea daukagu egitezan, urtien 180 euro die jokalari bakoitzeko, eta beste guztize esponsorran bitartez lortzen dugu. Horre die, diru iturri nagusienak. Materiala zue jartzen duzue, sestuak eta zue jartzen dituzue? Ume txikienakin geuk jartzen dugu, guk egin duguna da, momentu honetan Mexikotik ekarri duguz, honek plastikozko simetz duen zestak ekarri duguz txikitzuek. Nik uste dut dozena bat baino gehiago, dozena terdi zesta okingo duguz, eta momentu honetan ume txikitzuekin gabiz gehien bat. Eskola hasi berri batek, gehien dekon kategoria, edade kategoria izango da, txikitzuena. Orduen horrek geure zestuekin dabiz. Hauek hasiala, bakotxa beren zestu lortu biko dau, eta hor zailtasun handi bat egingo dugu, dudabarik. Ini, nahi neban aipatu momentu baten, zailtasunek esan duzu, umek lortzie, jurin bida eta karrin bida, frontoire, eta nipentzeto, zesta punti guk jote unok, dakiu oso kirol gatsa dela. Orduan, zepazetan da, umiek askotan aburri ditzen die, porque eskuz jolazten bozu,
egon zeinke bakarrik, imagina dugu ez dakit, 6, 8, 10 urte, o 12 dana delakue, egon zeinke frontizetik oso hurbil, eta beti zauz frontizera botaten pelotie, ator buelta botatu zu. Gero, pixkanaka, atzeraka, zemat eta konfizantza gehiagoki, edo indar gehiagoki. Zestie oso gatxada. Orduan, behin ikestezu honi asko disfrututu zu. Baina, ume zarenin eta botatu zinin pelotia tomat por saco, eta pelotian bila imeste denpora, erreza da, ilusinik galtzie, neuk pentsetut, zesta punta. Orduan, hori mantentzi, hori lortzi, ume bati konfixantzi moti esaten jo, hobetuko za, hau misobet, ez dakit, hor pentsetot zailtasun handixe da, umiek ez aburritzi gure kirol. Maixulanetan zein dabil? Aritz erkia hori, da beste gauza bat aipatu, ez dakit iniberta aipatu, baina gauzi da, bera jakin honi baina hobeto, ez da, baina gundan, 20 urtin, zesta puntu izena gundan, bera, gitxin, eskolia pratikamente, ez dut zango, desagertu zala, baina ume oso gitxi. Orduan, ilusino gitxi errixen, eta orduan hori problema, arazo ondio dizen da. Orduan, oin aritzerkia, da ze pasada, kar, eskue, lehen behotzan eskuz, frontoien, bakarrik egun bat jokatze ben. Gugumie ginenien, egoten zan bakarrik asteazkena, batzaldeko bostetatik gatzik arte, zeuela eskupilota bestela, eskurdin beti izan zesta puntia. Oin ze pasada da, jundan 20 urtetan eskuek hartu dugu inderra frontoien, eta orduan, oin, lehen pakito gaipatu dugu, zelan kudeatu orduek eta hori dana, ze pasan da, aritzarkiaga da maixue, eta, bueno, kantxa barrun maixue ondixe da hori dakio, nik ikustot zelan erakustetzen umiei, da egiz esan, artista bat da, gauza, nitzako oso ondo itxutxu. Baina ze pasan da, eukileik ez, 7 o 8 ume, 45 minututan, porque bakarri daukagu, martitzena, eta ostegune, egun bi, eta bestela eskuek zeuken, astelena, asteazkena, eta ostirala. Oin lortu da astelena arratzaldia, lortzi esestiai, eta gara, hor dago konflikto bat eskuzko gurasuekin, eta zesta puntako arduradunekin, da, bueno, udaletxie, zein emon ordu gisa, zein emon, eta hori zailtasun bat da, beba izta. Baina, bueno, bakotxak beren gauzak defenditko txu, eskuzko gurasok esango dabe, guk daro esamen 20 urte eta hori bat zeitxik endu bizkuzu ez honek orduek, eta bueno, gauz askotan pasetan modun, ez da, cada uno tira pa su casa. Baina, bueno, ez da gidino igual, ingo gaur egun ziren dago asuntua. Bueno, Ignacio, Durangoko eskola ibiliko dok, zea, podcast ontako fan número 1, estan? Ainara, bai, gure laguna, Ainara Marrero, bai, Han egoten da. Dotore jolasten do pelotan gainera, eta gero eta hobeto. Zugarrizko zaletasuna daukan neskoak. Hemendikan agur bero bat Ainarari. Agur bat berari. Zenbat, bai, aurrera pakito. Ez, pixka bat igual eskolana aparte, Erkiaga aipatu dugunez, atzoko partidura jungo nitzake, zer irutxe zaizue? Erkiagaren aserrea nundik etorri zan, edo zergatik edo susmoren bate badaukazu esatik, ez usteko handia hartu nunik, behintzat partiduan bukaera, Erkiagaren partiduan bukaerakin. Nian egon itzan, Pakito, eta, bueno, hau teorema bat baino ez da, neuri, baina nire ustez, epaileen erabaki pare bat diela eta ez diela nire ustez azarratu izan eta hor dezentratu izan bera, nire ustez, baina neure teorema bat, baina ez da nik ez dut berakin hitz egin, baina bai asko azarratu izan egite da. Nik entzuot momentu baten ikusiot partidu, bertan zeuzela, paseten di gauzak eta igual eza konturatzen, ez da gizeitxik azarratu da, nolo kezea, baina entzutzat, ez da gizetan totan, kitzek aipatzen dago, gauzotan txonek, esaten dago, epaileen erabaki bi edo berantzako txartu hartuen hori erabakize, baina hori baino barandikak sakia tata june izan momentu baten nintzen fijau, eta aritzerkiaga preparau barik, edo prestegon barik, ez dakit exactamente nunongo zan,
eta saki harta indotzen itxurie, aritz preste egon barik. Eta hori itxuri oso txarto bitzen dago. Eta gero, jugada bat, bueno, askotan zesta punti dakionok o joatu honok, etikamente, preso gatzen zarin ez da, boto ez dakiz zain zizan, botaban zabalera edo, da aritzerkia gartuan pelotia, eta preso dauenin kontrarizu, normalmente, suabe botaten bozu ormabikue, etxako segitzen pelotiai, pues, por respeto, berape, nahi baban, hartu aldotzu eta bota aldotzu kortada bat, laugarren kuadra zen lekura arte. Orduan, gero dauz, osea, opinio asko, suabe botaten bozu ormabiku, baina oso txarto bota bozu, da, kontrarizu geldi dau, berak beberan deritxu daukela segitzeko. Orduan, bueno, hor iritzi asko dauz, eta pentsatot pixkat hortik unzala, osea, ez da, tensiño asko onzan, frontoien, eta hor junto beako zan aritzi, ni pentsatot irulau gauza, eta, bueno, reakzio oso raruk, ez da, zelan amaitzu zen partidu bai, ikusteakon amorro, zebizu zen. Bai, horre, Materiala pelotak zer iruditu zitzaizkizuen? Nire Oso ustez, bizitzek, ditzako. oso bizize. nik hau esan beharra daukat, eta ez naiz lasai geldituko bestela. Ez da, zer da, bigarren aldia jokatzen dela, eramanek zenbat edizio antolatu ditu Ezkurdin aldekoa? Lehenengo antolatu eban Nesken Wintersa, Bai. 2023an, gero jarraian, urrian, Final Fourra iaskoa, 23an, gero Nesken Wintersa, 24an, eta hau da, laugarren aldia. Mutilekin, bai, Banakakuan. mutilekin Bai. esango nuke ez dutela asmatu hasieratikan. Durango, atzo Antxonek aipatzezun, ez frontoi bizia da, ni gogoratzen naiz urtia pasadira, Piedran Garai urte haietan, jokatze genuela Ezkurdin eta pelota berriekin da, ezin errebesistak eta ezin errebotea aliatu, pelota pixkal berotu arte. Eta orain, lehenengo tantotikan, ia sake errebotea Arrieta, hori gauza bada ikusi deguna beste frontoitan, Floridan, baino Ezkurdin olako materiala atera ezkero eta hasieratikan ikusi dut gauza berbera, esaten dut hor, nekez eman lezake espektakulua. Ikuskizunak galdu egiten du, zeren naiz eta oso pelotari helduak izan, zenbaitetan atropelatuta bezala, desezeroso, ordune niretzako begiratu beharko lukete eta materiala bajuagoa atera Ezkurdin jokatzeko garaian. Arrieta, ze iruditzen zaizue? Bai, ni pentsatot pizkat biziziz izen zile pelota. Oin, oso harin dabil, eta eukilik pizkat espektakularra izenik, oso harin datorrelako, harin ibiltzen dago peloti, baina nik neuk ez dut ikusti olako pelotaik Durangon, egiz esan gero sakibe, pizkat atzeratu horri izanin, saki atzeratu izan zazpigarren kuadro, baina pizkat atzera orduan, banakakun jokatzen danin, bentaja handi zeukez saki, eta bueno, aritzerkia Lopezen konto jolastu banin be, eta izin bat sake unzien errebotera, eta beni pentsatot ikesi midala hortik ez da, pizkat, egon like pelota bizize, baina ez hain esagerau, eta gero pelota motela gope bai, ez da. Aldekoa, nola ikusi dezuzuk materialaren gaia? Oso material bizize eta ados nauzugaz. Bukor lehen jokatzen ginunien, errebesista honak eta atzetik atzera heltzeko gogor jo bizan, txulara heltzeko, eta oin goiko sarera errez joaten da askotan. Eta, anekdota edo datu moduen esango dut, Durangok aurreko oraingo berreragiketan aurretik 15 kuadro eukazan. Eta orain dira 13 kuadro. Eta arrazoia da, bere garaian Piedrak, 7. kuadro arte 3 metro terdiko kuadroak jarri bazan. Ze Durango da 52 metroko frontoi bat, ez da 54 metrokue. Orduan, 4 metro, sextapuntako kuadroa die 4 metrokue. 4 metroko kuadroa jarri ezkero pasako marra oso errebotetik hurbil ez, baina hurbilago geratzen da. Orduan, Piedrak bere garaian jarri ban
zazpigarren kuadrora arte 3 metro terdi. Eta hortik atzera ja 4 metroko kuadroa. Horregatik daukazan 15 kuadro Durango. Eta orain egin dabe, frontoi bat, estandarra, ez? Lehenengo kuadrotik hasi eta 4 metroka, 4 metroka. Horrek esan nahi dau, zazpiko marra geratzen da atzeratxu hau, eta erraztasun gehiago dau errebotera sake ateratzeko. Alan dabe, aurreko semifinalean da oraingoan ez dira sake asko errebotera heldu. Bai, hoxe zatakuna, mano, bai. Eta egitxe zen duplan, ez di ikusi sake asko atzo, bai, bat edo bi ikusi nitxun, baina harin, oso harin pelotia. Bai, atzo ikusi zen lehenengo pilotaka da basket, lehenengo tantoan. Pelota oraindikan berri-berria, askatuzun errebesakin Gernikan egongo baliz bezala, eta atzeko xarea juntzen. Bai. Hor gauzatxu bat, bai esan nahi dut, zuzenean egon ezkero, abiadura horrek espektakulo puntu bat emoten dut. Da oso ikusgarri ze pelota, sama dekozu, eskerreskuma, abiadura baten, dara ikusgarri eta bertan, ikuskizun puntu bat emoten dutza. Gero nik telebistan eta ikusi dut, eta emoten dau frontoi txiki badala, hain harindua pelota frontoia txikitu egiten dago, ez? Txikiagoa da moduen. Baina bertan egize da, ikuskizun puntu bat emoten dutzala. Bai, izan liteke, nabarmena etxetik ikusi edo bertatik ikustea beste perspektiba bat ematen du. Hala ere, nik usten dut pitin bat bajuaguak balira, peloteo gehiago legoke eta errematatzeko aukera gehiago ere bai. Baina azken finean nire iritzia da. Nik sensazio gazi gozoarekin bukatu nuen partida ikusi eta gero alde batetik hori Aritzerkiaga ez ohikoa den bezala, horrura sarre puntua, gero deklarazioa egin, baino ez deklarazioak azken finean, ez duen ezer komentatu nahi izan. Ez dakit, ez zitzaidan asko, ez zitzaidan geho epaileak bakigu, epaileak denok, epaile lanetan denok ibilia gera, eta hanka sartu izan du dugu, baino atzokuak nabarmenak izan du ziren, Izan ziren Barandikan da Lopezena, ikutxu intzutela, ez zutela ikutxu, ez zituzten eman, eta gero Aritzi, Erkiagari, berari eman zioten bat falta, eta berak esatezun ez zule ikutxu, baina, bueno, horiek han ez dago Winterren egoten dan bar hori edo ez dago, ez dituzten zegoenik erreklamatzeko, eta orduan ez zuten hainbeste erreklamatu ere. Baina, bueno, Juan Ignacio, zuk esan duzun bezala, epaile lanetan deskuidatu daiteke. Gauza bat esan gotzut, Juan Ignacio, igual zugatu zine horraz sensazioaz, baina esan gotzut, bertan frontoien egon zen, nik ikusinean jente asko normalin zuten ikusten frontoien, eta argi dauela olatu bat, eta hemen Durangon asko berra itzen da zestaputi buruz gaur egun, eta dana. Eta jenti pozik egon zen. Gentik, en general, barriro gaurrengo aztelen ikusteko goguaz, eta... Era bat adosinigo. Nik usten dut bertan norbait dagoenean giroak baldintzatu iten dizu, ez? Hain jendetza, ambiente izugarria ezagunak eta bar, eta ikusi denok nahi dugu espektakulua ikusi, espektakulo horren partaide izatea, gero kontatzeko, baina kritika zorrotza teknikoa egiten hasi izkero, eta nik usten dute telebistak emate izula, nola esango nuke, ikuspuntu hotzagoa, ez? Hotzagoa analizatzerakoan errepikamenak ere hor daude, eta horreatikan esan denik sensazio gazi gozoarekin gehatu nintzen, alde batetikan ikustea nabarmena zan, sekulako jendetza, hori txaloak eta bar, baina beste aldetikan, teknikoki partido osoa etzan izan, beste behin set sistemak salbatu intzula partiduak, zeren azken finean emozioa markagailuan dagoenean, Gernikako Winter Seriesetan gertatu zan bezala hainbatetan, ez? Partiduak ez ziren onak izan, baina, bueno, nola pelea handia egon zan markagailuan edo kantxan da markagailuan isladatze zan, denok pozik. Bai, partiduko garrantzitsuena izan zen, emozio asko egon zala,
Eta, bueno, gero pare bat detalle, Barandikak hankapetik sartu den pelota bat. Baita. Nik ez dakit hori grabau gabe, seguru askotan pasau dela, entrenamentuetan eta seguru, baina holan ondo grabatu eta atzo grabatu zan moduen, asko ez dira egongo. Hori, etxuan famatu hori, ez? Dokumentalen urten zan, Zagerei Bluesen urten zan zen, hankapetik sartza ban, da asaina moduen hor jarria bien, eta atzo Barandikak sartuan meritu handiko bat, aurreko kuadroetan abiadura horrekin zelan zetorren pelota, sartu egon hankapetik, eta, bueno, hor momentu hortan, ez dakit, frontoi ez dakit, jauzi izan, edo, bueno, hor izan zen, momentu ikusgarri, eta horrek momentu txuek, emototziek gauari, hori puntu hori, ez gau berezien puntu hori emototzi horrek detaliek. Arrieta, tokatu zaizu inoiz holakorik ikustea? Bai, ere ikusi itzet, Erik, bueno, danok esotzu Erik, Danian, bi aldiz usteot ikusi notzela, gero dokumentalin inigo esan da maun elorrion zera, baina berak arrasi duke, osea, hain estenari zu perfektiuz esan, Lander azagona berbetan horri buruz, eta esazte modun, ez da, frontoie bete eta Final Fourreko semifinala, kriston tensiñoia, aurreko koarutan da, hain harin pelotie etorti, eta berai okurritzi hola hankak zabaldu eta sartzi, eta gero ETB hoti hain ondo grabaute, nik pentsetot hori sekul ez dela pasau, eta, bueno, gaur Uste dut Imanol Lopezen ikusi izan dudala, telebistako partidon batean, Imanol Lopezien. Bai, uste du, baina seguru ez nago, baina uste du. Baina, Paquito, gauza bada atzeko kuadroetan, denbora gehiago daukazu, ez? Jartzeko. Ez, baina izan zen nahiko aurreratuta zegoela, uste du, seguru ez nago, Eta pixka... Egon zamodun grabaute, eta ikusgarria. bertan, hor klaru dau, telebistan ikustozu, eta ez da antzematen hain, zago katxe izan egin hori. Bertan, jente askok, ikusi ben, eta ez ziben sinistu, hain harin izan, ez ekizien, azkazpitzik sartuan, bai, edo ez, ozean, zan oso harin. Bai, ni ados nago Inigorekin ez bakarrik sartzia baizik eta ze testu inguruan egintzun, hori Final Four, semifinalak, frontoia lepo, jende guztia espektakulua ikusi nahian, dalako batian, highlight hori ikustea, eta zenbat bider errepikatuko dena itorkizunean. Neiri ez zei tokatu alakorik ikustea, espada izan hori letxugako ze irudi famatu hortan, baina olako eskurdin, dana lepo, bai, berezia izan du da, bai. Gero beste gauzatxo bat eskurdi dekona, eta da frontoiaren bereizgarri bat nire ustez, ez? Hori da. Gerradak hain hurbil daude kantxatik, hain hurbil daude Gernikakin eta bestikin konparatuta, olako akzio bat, olako detailetxo bat, hobetu ikusten da eta ikusgarriagoa da nire ustez. Nik beti gogoan daukat garai haietan, ezkurdin sartu, eta ja pelotaren hotza, pelotaren tak, inungo hain gertu dago kantxa, ikusleare ematen du kartxa barruen dagola, eta hotzaren indarra, ez dut uste inungo frontoian somatuko denikan hor bezala, Bai, lantzi da. Gauzatxo bat, aurten Durangon, martxoan jokatu zen, amateur mailan jokatzen dituzue, txapelketak eta hau, baina martxoan jokatu zen Winter Serie bigarren aldia neskena, eta batera jokatu zen banakakua, lau mutilek parte hartu zutena, eta Johan Solozabalek irabazi ziona finala Erkiagari, eta hoan jokatu da, aida jokatzen Final Fourroi. Baina etxeate egon beste liga nagusi hortan, Masterrak, Grand Slam eta olakuk egon diana. Durango ez da egon, Bilbo aurten egon da, eta baduzue asmoren bat edo nahia edo hor sartzeko zerbait Durango denodakigu ze plaza izan dudan historikoki, ez da? Klubaren eskola esaten dene, berez kirol elkarte bagara, ez? Kirol elkartearen partetik, oso pozik egongo ginak, baina azken baten ez da gure esku, ez? Hori antolatzen da bien enpresek, kasu honetan, eraman da Durangora etorri den enpresa, eta udaletxea gazdeko sinatuta hitzarmen bat,
eta nire ustez momentuz dauki sinatuta martxoan eta urrian. Eta martxoan eta urrian, nesken winterra banakakoa eta Final Fourra. Etorkizunean, ez dakit, ekaina partean edo irailean edo beste momenturen baten, Grand Slam bat edo olako zerbait jarri espero Durangon, nire ustez gu oso pozik eta Durangoko zaleak are gehiago, ez? Gure partetik gure laguntza oso eukingo luke. Ni atzo egon nintzen berbetan frontoien, ez da, igual jente barri sekundana frontoire eta bueno, galdetzen eta zematero jolazten da Durangon, edo no jolazten da barriro eta da, bueno, atorn hastien da, gero alkatesiaz berbetan pixkat, trato pixkat hartot berazkundan parat urtin da, eta berak esate ban, nahi badabe proposau, imaginau, neguen zier, nahiz eta uinterra jolazten egon, aztelenetan, imaginau, ostiraletan, nahiz eta ez izen txapelketa bat, lehen egotezan modun, ez da, funzio bat barikutan, gabeko amarretan, lehen esan, ez da, imaginau, gaur egun, zazpietan, osortzietan, olaganboetetan, da ia horrek resultauko ban, oin, gauza puntualetan, argi dau, Durangoko frontoi betetenak gora arte, baina ipinizkero, egun astero, edo winterra maitzen danin, martxoa, aprila, ekaina, beste 3 bat hilebete, ipintzi Durangon o Durango eta Markina nahaztute olako zer, funtzioneuko leuke, edo saletuk aburriduengo gendu zen. Orduan, ni pentsetot zigor eta gaizka eta hor eramaneko arduranek nahiko dabe gauza gehiagoin, baina pentsetot igual kontuz beuki bidabela, ez da? Ze jakinen bida, olatu hau, ez da, aurrera eruten eta ez, hori, saletuk aburri du, edo gauzak pixkat beste, ze opinio eukezuen. Azken finean, beste kirolak erreparatu ezkero, ikusten da, funtzionatzen duena da puntualtasuna, ez maiztasuna. Hau da, winterra funtzionatzen du, hori hilabete gutxi batzu dira, Roland Garros zenbat dia pare bat aste, edo ez dakit Wimbledon, ezin da formulak funtzionatzen duelako errepikamenaren arriskuan ikusten dut nahiko arriskutsua dela, ez dakit aldekoa. Ni horra doz nago zurekin, Juan Ignacio, atzoko modoko egunak ikusita, gogo emoten dago, etorri gehioten, ze hau laletxe da, baina kontuzokin bidaz, demanda elastikoa da, goma apurtu jenda, larra itiatu eskero. Eta nire ustez nik ingo neukena zan afizioa mantentzeko, eta horretan gabiz, profesionalan funtzioek, pare bat, ganera ondo banantuta dauz, bat da martxoan, da bestea, urrian, orduen 6 bat hilabete doz bata bestien artien, eta bitarte horretan, ekin duguna da txapelketak, afizionatuen txapelketak jarri, baina nahiko onak nire ustez. Eta publikoaren erantzuna oso ona da afizionatuen txapelketetan be. Frontoia profesionaletan moduen betetzen dugu, afizionatuen txapelketatan. Orduen, da apurra zerbait desberdinak, pilotari desberdinak, eta benetako afizionadekonak, etorriko ikusten zeintzuk dira etorkizuneko pilotari, venga, guazen ikustera. Apurtxoa desberdina, eta nik usten mantentzen dau pilpilean hori afizio hori, ez? Bai. Formulak esaten duzuena maiztasunakin da horre pixka bat zalegoa pixka bat aspertu ditu eta formulak eta pilotarik errepikatziak ere bai, pilotarik ibiltzea desberdinak, aukera desberdinak ikustea batek bestia jokua ematen duenak, ez da? Baina, oso erresa da esatia hemendik, baina gero hori guztia kudeatu behar duenak, ikusi behar ditu, beste hainbat gauza guk ikusten ez ditugunak. Atzo partidu hasi aurretik beste bat jokatu zen, ezta? Bai. Oso partidu politxe gainera. Aurin Urresti eta Urrutia, eta, Urrutia igual ez da hain ezagun Urresti modun, ez da Urresti bolgongo udan gehiago ikusi da Euskarri zen, baina oso partidu politxe jokatuen datzin zine Lekerika eta Del Rio. Lehen ezazuen, ez da pelota bizizek, Leketa eta Del Rio eskumiaz jolazten asko, eta nahiko bizizea, baina nintzako espektakular. Entretenidu itzen zen partidu hori, oso politik itzen zen. Gentiek urte eban oso posik, benetan, bertatik partidu bokatu eta ganera zauen jente barrizle, esan sexta puntako genti, esan
herriko jente barrize, kirola ontxe deskubritzen hasi dienak, eta oso politxe izin zen alde hortatik. Ez dezagun ahaztu, aurreko hastian, Inigo Gorostola Arrieta edo Kakatza agur esan zuela. Inigo Arrieta, zemozko sensazioak, bizipenak, gaindituta, ze zaporea gelditu zaizu. Bueno, oso ona, ezta. Azkenin, esan eban modun, telebizin esan eban modun, pelotari asko egon di historixan, eta ez da benakuki olako aukera bat retiretako, ezta. Olako eszenaritxo bat, zeure herrixe, zeure gentiaz, eta pizkan nervioz. Eiz ezan ineban pintzetan hainbesteko reperkusin jokiko banik, baina, bueno, eszenaritxo oso politxe, bertan Durangon, igez egon nintzenin Final Four ikusten pizkat guzan hiru sartuaten, zanean, retireguna danian aurten, eta niri guztauko baten Durangon jolazti partido bat, eta eramaneko agintarisekin oso ondo erutena, eta esan duen, bueno, igual datorren urtin, toketen bada, ikusiko ze paseten dan, danako inzitzen badau, bain genke zer profesional mailan, bestela igual afizionau maiatik o Durangoko zesta eskolian bitxartez, da, bueno, egiz esan oso pozik, azkenin Inigo eta danok alkarraz, pentsatu deun politx bat monteu gendule, oso politx. Elena Barrenetxeak eman zizun opari bat, elastika bat, kamiseta bat, iruditu zitzaidan. Bai, jente askok, nire laurek eta zaten zeitxik ez bani pintzen berrota zein numeru, zein ipan danian ota pikurtaz jokatu dut, eta bueno, itxuri honek Inigo eta Gudik erda entera uzin, niraitxek zen numero az jokatze ban, eta egiz esan, ota bostaz jokatze ban niraitxek, da nik unintzen indania, arregi, intendentia eskatu notzen, nigo ota bostan egine bala, baina orduan epokan Kristof, frantzes batek Kristof Sánchez egeuken ota bosta, orduan berrotazi sartu neban, niraitxek Miamin usteot nunun berrotazi jokatu bala, baina detai oso politxe izen zane, Durangoko zestan eskolian partetik, malako bertako kamiseti, niraitxan numeruaz. Eta Inigo bertsolari famatu bat Iturriaga zan, aritu zana? Bai, Unai Iturriaga, bai. Bai, batzuk esate duen, bakizu zeuk joan inesio, bertu kantetitxu ezela inoz despedidetan, da nire Ameriketako despedidan, neuk bekantau nuen bertzo bat, erderaz, ze jente asko hauenan, ez benak ulertuko euskeraz, eta, bueno, batzuk esatu ez dien, baitxu bizu, hemen Durangon bertzo bat kanteta, baina nahiko nervioso gotena bertzu kantau biotenin, eta pentsetan hemen tensiño asko ukiko nabala, bai partido jolazten, zen egin eban, nivel, zezan gotzut, gatxada, ez da inbeste denpora joatu barik, ze otxailetik joatu barik egon naz, eta, bueno, leke eta zabala eta urresti eta horren nivelin jolazteko, eta, bueno, pentsetena nahiko tensiño eta preocupazio ukiko neban pizkate taili emoteko, ez da, kumplitzeko partidun, da ez eukitzi sensazio txar bat, ez amaitzi, desastre jokatzen, eta, bueno, horrez gain, baneuke gero preocupazio bertzo bat kantetako pentsau neban honena zala, eta justa aurreko egunin Iturriaga ikusi naben afizionauen partiduke ikusten, eta kontau notzen pizkatze ze situazioen neuken, eta zazten, ez bala, zelako arazoik, eta egiz ezan oso bertzo politxe, eta oso amaiera politxe ez da, mensaji esaten, nik iztotela, baina umeazko umiek dauz zain, neure zesti hartzeko, ez da, eta hori da gaur egun daukegun situazioa, da ilusio handixaz bizitzen dena, ez da, gaztik ilusio eukitzi zesta punta jolazteko. Ez dinot, politxizien zalaz, bertxue bota benin unaik, bueno, ingendun eskolako umiekin jarko bat ingendun. Eta, klaro, hor gogetan marbotu megongo ziren harku egiten, eta bertxu bota benin daiaben referentzia hori, Inigo zu zesta usten dozu, baina hor dau errelegu hartuko dauenik, eta bertan egu esan errelegu hartu behar da bienak. Orduan alde hortatik. Eta anekdotatxo bat, hori hogeta bozen bakize Inigo ez da kontuertu, baina berak aurreko hastien berak ezauskun, bazten egon ginen Durango tizier kartela jartzen, despedidako kartelak jartzen, eta nik zorro galdetu notzen, zuke
Ni banekizen 46 esala, baina jakiteko 46 bere gogoko numeru edala, dan edo estan, ze igual jokatu leike 46 ez, baina igual ez da bere gogoko. Eta galdetu notzan, zuk berrogeta zenbat gai jokatzen dozu, eta berak ezer gehiago galdetu barik, digo, berro asko jendau, eta ezer galdetu barik berak kontauzkun historizen nik 25 nahi neban, eta hortik urten da, ingendun, Arrieta 25 agaz. Enitzen konturatu, Zeuk neuri kontauztezu hori aurreko aztien. Ja, enitzen konturatu. Kamisetiaz gain, ingendun berentzako, eskurdi jaialai dau eskurdi plazan. Eta eskurdi plaza da, bere garaian zanolako esplanada bat zuaitzekin, eta 70 urte inguruan bien olako plaza moderno bat, arkitektobik, guztot ziela Pullaondo eta Olaberri olako zer. Eta eskurdiko parte garrantzitsu bat beti izan da frontoia, oindala 300 urtetik. Eta hauek bien eskultura bat, el juego de la pelota, edo pilota jokoa deitzen den eskultura bat, olako borobil bat. Eta olako herriko persona ilustrei eskolatik erabaki gendu nigez, zer olako garaikurren bat emon bir bada, hoize garaikurra forma horrekin eskultura hori txikizen, a eskala emotie. Eta igez, goikon despedidan, goiko olako hoize garaikurra eraman zaban, eta aurten Iñigok berbera. Oso politxe. Oso detalle polita. Bueno, mutilak, eta nola ikusten duzue datorren asteko finala? Favorito bat bota bida, edo... Bai, zergatik ez? Nire ustez Barandikak eta Lopezek irabaziko da. Baina errazena esan dut. Nik alrebez esango nuke. Nik ez dakiz zeitzik, emotozte gaztien alde. Ez da, Johan asko guztat, Barandikak guztetate, baina Johan bakio beste gauza batzuk daukez, pixkate rematau begeiz egiten dau, eta ez dakit, zozer izatuzte barrun irazingo dela gazti. Zemos ikusi zenitu nanaiak lehengo hastian, final erdian? Oso ondo joatzen dabe. Bisek Dani atorri zin, neguaz jokatzen honintzen inan, eta oso gaztetatik ikustakoen ondo jokatuko bela, baina argi eta garbi dago, emon dabe salto handi bat, pentsau igez, Goiko eta Lopezi de Milagro estotzen irabazi biarritzen, eta horre dadin, hor gota bat, ota bi, ota irurte dukuzein, askotan urte betin asko gertatzu hobetzen zarin, ez da gero behina, ota bost, ota sortze, ota marrotetik gaurrera, bagatxau edazta olako gorakada ikusti, baina nik pentsetu da urten, gorakada hundixen dabela bisek, eta oso ondo jotuen. Da, nik pentsetu aukera hundixen aukera irabaztiko. Pakito, nola ikusten dek? Partido irikile ikusten dienik, zatik ne ustez favorito nagusia prensan da, favorito nagusi bezala Barandika eta Lopez ateako dira, dudarik ez. Eta hori konbeni zaie bian aiei, eta bikotea osatzen badute, badakigu zenbat jokatzen duten, hori bilak. Eta Johan gainea, Arrietak esan duen bezala, solte biliko da, eta nik uste dut errematatzen, eta oroimen oso ona dauzka Durangoko frontoietik banakakua jokatu zunean, martxoan, banakako txapelketa, badakit ez dala gauza bera banaka edo binaka, baina bakarrik horrek ere konfiantza punto bat ematen dula. Bueno, ni bustingo naiz, eta ni Barandika eta Lopezen alde. Aldekoa, eskolari buruz zerbait gehiago aipatu nahi, tinteruan gelditu da zerbait? Bueno, zer esatekotan horre Iñigo kendo komentarizu balen, ez? Eta, neuk be komentau dut, kaptazioa oso garrantzitsua dela, batez be gure modoko lan eskola barri batentzat, umeak erakarri, eta gero mantendu dala gatsa, ez? Eta Iñigo komentau da, esta punta hasieran batez ere, oso kirol, ez da mogimentu naturala, ez da arriba botatzi moduen edo, orduen aurra askori zailen, jake baina topau dugu, hor gauzatxo bat dela, gure helburuetako bat zan, eta gure bereizgarrietako bat zan, nahi gendun material berrien sustatzaile izan, bale? Eta pelota sintetikoak federaziotik datozenak, eta aukera bat emon hori guztiei, ez? Ez da punta munduan oso tradizionala da, eta askotan ezai aukera emoten. Eta federazioa deko zonolako plastikozko zesta batzuk
oso pisu gutxikoak ontsa urten dira, ez oindala 20 urteko plastikozko zestak beste barri batzuk, eta horrekin konturatu gara 300 gramotik berako zestak dira. Eta 8 urteko neska mutil bati olako zesta batekin konturatu gara, askoz errazago ikasten dauela, simetzesko zesta txiki batekin baino, pisuagatik. Eta horrekin eskinen lehenago konturatu, eta ontxe, ume txikiei erakusten konturatu gara, errazago manejaten dabiela olako zesta txiki bat, eta askoz dena bikasten dabiela hormara botatzen. Orduen, hori be guztu garrantzitsua dela, olako material barrizekin ibili, eta entrenamientu metodoak be mejorau, eta, bueno, dana da susceptible de mejora, erderazten da moduen, ez? Horren ibili da atzetik, denbora guztizen. Kakatza, ikusten zara etorkizunean pilotaren alde lanean hemen Euskal Herrian? Bai, hori klaru dauket. Gainera, lehengo kontuaz lotute pixkat eskuko pilota zelan dauzen ume asko, ez dakit, ume ozte izan badauzen, da, pixkat konflikto hori dauela orduekin eta hori, bidea jentie juteko ikastoletara, eskoletara, eta igual extraeskolar modun, nahiz eta kluban parte izen ez, segundino fitxeik eukiez, por ejemplo, Durangoko ikastolara o jesuitzetara o lau eskolara jun, eta eberdizen inglesera juten dien moduen, igual egun bi hastien, da bertan ze frontoi daukiez, ikastolan dau frontoi bat, jesuitzetan dau beste frontoi bat bebai bada, iurretan bebai, eta ni pentsa totalako zehozeaz lotute egon gonaz, eta nire partetik ipingo nuke asko, oin dauketen bizi modu, momentuz Ameriketan dauket, eta ez dauket hain erreza, zimaz dan alagan, eta ona etorti ez da, baina nire burun argi dauket etorko nazela Euskal Herria bizitzera full time esaten den ez da, betirako, egunen baten, eta seguramente laster, eta guztaukaten asko zesta puntiaz lotute gotiz asko maitxot kirolau, eta gainera oin dauen modun launtzi bida, eta jakinen bida olatu aprobetxetan, eta ni petoto da danon partetik ipini bio guztau. Orduan, kainabera hartu eta Daniako uretan botabi herrian, Durangoko eskolako patioetan botabierko deke kainabera? Bai, jente asko az ditxot berba, ez da, boin zein bizu, eta egize da, bizitzi oso komodu dauket, oin, kliente, jente asko dakizemon, guia de peskanaz, eta negun, jente asko torten da, ez da, Kanadatik, eta Nueva Yorketik hotza duenin, eta oso klima ona dau danean, eta orduan zesan gotzut, azarotik ekainera arte, azarotik maetzera arte, han bizitzi negun, eta zeuri guztetatun gauza bat, ez da, peskan ibiltzi, oso, ez daukin mundu guztitzek suerte hori, eta nitzako, hori suerte ondixe da, eta gero da parti hamen pasau, baina horrek daukez beran goza txarrape bai, eta Euskal Herriak oso lotura ondixe dauket, eta zik ikusiko gira, baina guztau gaten bai, hamen bizitzi. Eta, Pakito zerbait esan biardek? Bai, kainabera ez ezik xarea ere bai ekarri, Bai, ekarriko. Bueno, Gernikan, Winter Series urriak 28an hasten da, ez da? Bai. Gaur abonoak salgai jarri dituzte, eta ziztu batian denak saldu omen dira. Hau zer da, butilak? Shakiran kontzertu bat izango gozan moduen, ez? Bai, hala da, musikariek hala da biltzazte, ez? Bruce Springsteen da Shakira eta horiek konzertua iragarri bezain pronto dena saltzen omen dute, Winterrakin horren beste gertatzen nahi da. Bai, hau aurtengua izango da laugarren edizioa, ez da? Eta ja konsolidatuta espada ere, konsolidazioan bidean dago. Eta pixka bat formatoa eta aldatu da lau ediziotan. Lehenengo edizioan 6 bikoten formatu izan zen. Bigarren edizioan 8 bikote, eta 8garrena sartu zen aurre prebia edo deitzen dena berritxuko prebiatik irabazi zutenak.
eta iaz ere sortzi bikoten formatua izan zen, eta Zumaian izan zian prebietan irabazi zutenak, sartu zian 8. bikote bezala. Aurten zerbait badakizue, ja prebiak dirudi ez daudela, zeren ja gainien gaude, ze formatoakin jokatu, zerbait jartzen zuen hori egunkariak gaur jartzen zuen, final aurretan ligila jokatuko tedan. Beste zerbait gehiago edo entzun da duzue? Hori da, kakatza, inside information, zerbait badezue, harremana ona dituzue eramanekoekin, aldekoa eta kakatza, primiziaren bat edo zurrumurruak, Nik ez da ez esatearren, baina ez dakit ez ebez, egia esan. Pentsetot, 8 bikote izango dile, eta dauen gauza barrixe izango dela, ez dakit ze egunetan orzelan ingo daben, baina 8 bikotetik 4 klasifikauko dile pentsetot, eta semifinaleko fasi izango dela ligila bat. Orduan barriro grupo bat sortuko dela, eta todos kontra todos jolastuko dela, eta hortik lehenengo bisek finala. Pentsetot, hola izango dela. Tradizionalmente izen barik semifinal bat, egun baten semifinal bat bestin, eta finala izango da ligila bat. Hoxe eta dakit, bakarrik. ze irutze zaizue, aurten ematen du prebiak ez daudela, joan den urtean bai, Bueno, ni pentsetot 8 bikote egoneran, praktikamente hor nivelin dauzen pelotari danak jolastuko da bela, nik pentsetot, batzuk gatuko di kanpun, baina ikusiko, ia bikotik ze honek, Dania behongo di jokatzera pelotari gaztik bebai, eta ez dakit zela ningo da ben hori, baina ni pentsetot gizena jolastengo da bela, Urreisti, Gorka Sorozabal, Daniera doazte, orduan kanpoan gelditzen dira? Bueno, dauen aukera bakarra da, eurek jolasti eta euren partiduk ipintzi noviembri, azaruen, ze eurik ez jongo dania, azaruen azken arte, azaruako eta behatzi usteot. Orduan, aukera bakarra da eurek jolasti, hiru astelen azarun jolastu, gero dania jun, eta klasifiketen badi semifinaleko ligilara, enerun etorrein bier Ameriketatik jolastera astelen ingernikera. Behin hiri galdetu libre hartu bidabela hori asteburu, zapatu domeki hartu abioie, etorri, jolastu astelenin, martitzenin buelo hartu barriro, eta barriro Danian inkorporau. Perfecto, aukera, situazio perfectu ez da, baina, bueno, da era bat, alde bisetan jokatu alizeteko. Imagineten aurrestik ez dotzala nahi esetzik esan Winterrai, eta ez dotzazan nahi esan esetzik Daniari bez. Azkenin Danian egunero zazkantxan eta lehen esatu modun, salto ondi bat indau Johanek eta baitxe inautek bebai, orduan horri komeni da, 3 hilabete goti konpetitzen egunero. Orduan nik pentsetot hori dauela aukera bakarra. Eta aurpegi berriak izango ote dira? Ez dakit hori esan dabe, gaur zigorri entzutzat, baina ez dakit seguru. Atzo goikok esan zuen aurpegi berrik izango direla. Final Four jokatzen ari dian 4 bikotek, nik Winterren ikustetut. Horri gehitzen badiogu, Einaute Errasti, Einaute Urresti, eta Lekerika, 5 bikote baditugu. Arpegi berrintzat ez dakitze aukera oso leku gelditzen da. Gero ladutx bai galdu bana lehenko astin hori behongo da, hori zeigarren aurrelari izango zen. Esaten dut, Final Four jokatu duten 4 bikotek. Bai, barkatu. 4 bikotek, ladutx eta Del Rio, nik ikusten ditu Winterren. Einaut Urresti, zuko esaten zu formula horrekin edo besten batekin, barruan ikusten. Lekerika, barruan ikusten dut. Orduan ja, 5 bikote osatzen dira hor. Bueno, baina 8 bikote badi, ondio, 3 bikote falta di, orduan Atzo urrutia sartu eben aurreko partiduen, hori zerbaiteat gizimo dabe bai, ez? Eta ganeran ikustote oso maila honeko pelotariz dela, eta hori mejoriz ja desente egin da bila azkeneko temporetan, eta lehenengo partiduen sartu eben, igual ez osa etxik gizimo dabe bai,
Hemen txitxaken asmoa daukagu kobertura desente ematea Winterrari nola ez, eta datorren astean espero dut Iñaki Goiko gure artean egongo dala. Beraz, kontatuko igu, ez dakit goixamarrez ote den, baina ea zerbait ateratzen diogun Goikori. Pakito, Bai. bertsoren bat baldaukagu, o ni bota bierko aldet? Bota nahi badek? Ez. Bota nahi badek? Ez, Nik ez. kompromiso handixamarrian jartzen handian Gaina hemen kakatza neurrian. epaile zorrotza dauzkat, kakatza bertsolaria. Pakito ere bai, aldekoak ere seguru eten ditzen dula. Iturriegaren herrikoa izan da, ordu ni nahiago dute hemen aldamenean gelditu. Hasiagi bertzuekin, Pakito, favorez. Bueno, merezi ditek eta zerbait ingo jo. Venga, ba. Punta ari da berriro hartzen, gustokoa dugun martxa, gaur solaskide izan ditugu, aldekoa eta kakatza, biek ederki jorratu dute, egoeraren baratza, makina herri historikoki, zesta puntaren ardatza, dudari gabe Durango dugu, arro hortana beratza. Dudari gabe Durango dugu, arlo hortan aberatza. Kakatza, ze nota jarriko diogu? Amaretik amaika jarriko. Amaika, bueno, ni zazpi bat egin ere konformatzen hau, Oso ondo. Ederki, ez dakit zerbait gehiago nahi dezuen erantzi, bestela, hori hemen utziko dugu. Nire zuen, nik 30 segundu bakarrik. Gehiore bai nahi baldi baduzu. Zapatu hontan, 12an jokatu dira San Fausto txapelketako finalak. Eta bakarrik esan, ikusgarri izan da, Berriatuak 3 kategorietan jokatu dira. Berriatuak 3 kategorietan irabazi dago. 13 zesta eskolak parte hartu dabe, eta Berriatuak 3 kategorietan irabazi dago. Horre lan hona dauen seinale, dudabarik eta zorizonak emon eureri. Juvendiletan, nesketan eta sub-25 mailan. Zorizonak zuei lan guzti hori egiteagatikan. Eta gaur, apal esan behar dut, humiltasun osoz, episodio saio hau historikoa izan dala. Zergatikan, lehen da bizi egiten dalako euskeraz podcast bat testapuntari buruz. Horretaz, harro sentitzen naiz eta oso kontentu zuekin aldekoa, Inigo Kakatza eta Pakilto Lujanbiorekin partaide izanagatik. Beraz, eskarrik asko entzule guztioi eta datorren astean jarraituko dugu gai gehiagoekin. Mila esker eta besarkada bat bana. Agur eta ondo izan. Eskarrik asko eta berdin. Bai, zegoidu bai. Eskerrik asko, Juan Ignacio.